Gerta daiteke, izena eta pasahitza sartzean, hemen, nabigatzailean galdetzea ea gorde nahi dugun pasahitz hau. Non gordetzen dira pasahitzak? Ikusi baino lehenago, gauza bat, nabigatzailean zure izena, zure ikurra ez bada agertzen, beti nunca klikatu. Zure izena, zure letra, zure ikurra agertzen bada, orduan bai, gorde dezakezu. Ikus dezagun non gordetzen diren. Hasi saioa, sartu zure kontuan, sartu segurtasunaren atalean, eta azpian, pasahitz kudeatzailea. 80 pasahitz gordeta ditut. Hemen dago zerrenda, edo bilatu nahi duzun aplikazioa. Demagun, ahaztu zitzaidala, hemen sartzeko pasahitza. Berreskuratzeko, jakiteko, sakatu aplikazioaren gainean, webgunearen izenaren gainean, segurtasunaren aldetik, eskatzen digu G Suiteko pasahitza, Gmaileko pasahitza. Sartu. Eta webgune honen pasahitza hau da. Ikusteko, sakatu hemen, eta hor daukazu ikusgai. Ezabatu nahi duzu, ezabatu. Leku honetan ere, ikus dezakezu, ze erabiltzailearekin sartu zinen webgune honetan, eta bi erabiltzaile desberdinak eta bi pasahitz desberdinak baldin badaude gordeta, hemen ere agertzen dira. Erabiltzailea eta honekin batera doan pasahitza. Baina beti gogoratu, pasahitza gordetzeko, erabiltzailea eta nabigatzailearen erabiltzailea pertsona bera izan behar da. Eskerrik asko, agur!